Lendakariak esan du argita garbi, entzun nahi dion guztientzat, murriksketarik ez da egongo. Egin beharko duguna da, lehenengo argazki bat behar dugu. Benetan nola gauden, beharrak zeintzu dian, zer daukagun, egokitu beharko da, horrekontu berri batzu behar ditugu, egoera berri horri egokituko zaizkionak. Daukagun dirua, dauzkagun fondoak, europatik datorrenak, laguntzak, guzti horrekin egin beharko dugu, bueno, zer behar ditugu, zer daukagu, nola gestionatuko dugu. Egia da, e, gu erkidego gutxien zorpetuta gauden erkidekoa gara. Azkeneko, amazazpitik defizita zerokin ibiligea.